Beti galdetu dio nere buruari, non bizi den musika? Non eskutatzen da? Norbaitek abestu edo interpretatu aurretik. Isiltasuna dagoenean non hartzen du atseden? Adibidez, guri ahora iritsi aurretik non zegoen. Beretzien. Baina non bizi da? Ez daukagu oso argi. Goazen mugaren bilatzera. Ez da ezer agertzen. Ez. Ez. Ba ez. Eta nik musika non bizi den jakin nahi dut. Zergatik ez dugu guk bilatzen. Guk? Guk? Bai. Abentura bat izango da! Bidai bat! Bidai bat! Ni etxera noan motxila prestatzera. Ni janari hartuko dut. Hartu basta! Eta txorizoa txokolatearekin! Claro! Nik txamarrak hartu behar ditut negua datorrelako! Ez! Bidaia hemen, eta orain hasiko da! Orain! Bai! Orantxe!
Kaixo. Musika non bizi den galdetu diogu gure buruari. Zuk, badakizu? Musika non bizi den? Zein galdera ona, inoiz ez diot hori nire buruari galdetu. Nola deitzen da jotzen ari zaren instrumentu hori? Hau bibolina deitzen da. Eta munduan gehien gustatzen zaidan instrumentua da. Eta bibolina niongi jotzen duzunez, lagundi ezagukezu? Banik musika aurkitu nahi dudanetan partiturara jotzen dut. Begira, hau zeinuz beterik dagoen partitura bat da. Besteak beste, klabeak, notak, italierazko hitzak eta pentagrama ditu. Baina, zeinuak? Klabeak! Hau, Harry Potteren eleberri baten antzekoa da. Bai, gutxi gora bera. Partitura begiratu eta misterioa argitzen dut. Irakurri ondoren, musika jotzen dut. Orduen, musika paper batean bizia? Partitura batean? Ez dakit, baina zenbat galdera egiten dituzuen. Nire lagunekin geratua naiz. Etorri gurekin zelan jotzen dugun entzutera. Begira, hemen datoz. Kaixo! Aupa, kaixo! Tori, partitura hau oparitzen dizuet musikaren zeinuak ikasteko. Eta orain, entzun ezazuen. Benetan bizi da musika horrelako paper batean? Zeinuz betetako paper batean? Hori ezinezkoa da, ez da gabitzen. Bibolin jolea oker dabil. Jarraituko dugu bidaiarekin. Badakit. Ipar Magaleko baserrietara ikako gara. Bai! Batzuetan aizea musika bilakatzen dela dirudi. Bidai luze batetik datorrela dirudi. Historia kontatuko balitzu bezala.
Denbora luzea daramagu mendian igotzen. Deskantzatu aldugu pizka bat. Bai, mesedez. Baina, soilik tarteltxo batez. Entzun? Entzun? edo eskolan. Bai. Baina gaur goizean jakin aldiarekin esnatu gara. Musika non biziren galdetu diogu gure buruari. Non dagoen soinua egiten ari estenean. Zein galdera txotxolo. Argi dago hiritarrak zaretela. Zergaitik diozu hori? Zuk badakizu? Musikak isiltasunaren aitzuloan hartzen du atseden. Hemen mundu guztiak daki hori. Baina itxulo batean, isiltasunaren aitzuloan? Arañora iritsi izan diezagukezu. Berriro ere txorakeriak esaten. Nola joango zarete zuek, bakarrik, araño. Galdu egin alzarete eta orduan ni izango nintzateke erruduna. Aitzul horretara sartzen dena ez dela erraz ateratzen diote.
Bibolin jole batek ezauzku musika paper batean bizi dala. Zela zeukon izena? Parti poter. Parti fruti. Partitura. Zelan ez ez? Partitura! Bale. Hori, partitura. Esan ja. Bale. Ta zupadeko zu besteren bat? Bai, badut bat. Behar bada asko interesatuko zaizuen bat. The Sound of Silence du izena. Benetan? Eta nolakoa da bere doinua? Eseri zaitezte apur batean deskantzatzera eta entzun isiltasunaren soinu. Hello darkness, my old friend. I come to talk with you again. Because our visions are living in. Let it cease from our hearts sleeping. And let vision that was started in my brain still remains. Within the sound of silence, in restless streets I walk alone, narrow streets of cobblestone. In the hand of a Mexican, I turn my collar to the cold and dark. When my eyes are the flash of the neon light, the sleeping night, and that's the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs that voices never shared. No one heard. Disturb the sound of silence. Silence like a cancer grows. Hear my words that I might reach you. Take my hand that I might reach you. But my words lie silent with yourself. Echoes of silence, and the people are afraid to the neon congregate, and the sun has lighted its morning in the world that I was born and the sunset the words of the prophets are written on the subway walls, and the meadows whisper the sound of Ez dago zergatik. Espero dut zuen bidaian zorte ona izan dezazue. Agur! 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 Aldapeko adarraren puntan, Puntaren punta, zoria zegoen kantari. Ziruriruri, zirurirulla, kantatuko deguzko dutxori. Aldapeko zagarraren
ospatzen gabiltza. Baina ni oso azarre nago. Inork ez didalako kasurik egiten. Danak dantzan eta parrezka, eta ni bakarrik. Zuekin egon naiteke? Zuk ez duzu jakingo isiltasunaren altzuloa non dagoen, ezta? Ez. Baina... Zer esan didate? Erreko ligarta bertan dagoela? Zuekin joan naiteke? Bai! Gozen!
Zapaldu egin hau zue. Barkatu, ez eitxut ikusi. Hemen ez da inoiz ezer ikusten. Soilik soinua egiten dugu. Barkatuko nauzu ikertzen ari gara. Nor zara? Hemen bizi zara? Munduko sinfonia guztiak dut izena. Eta bai, hemen bizi naiz. Orain nik galdetuko dizuet zuei. Zuek zer ikertzen ari zarete? Musika non izkutatzen den bilatzen ari gara. Ba aurkitu duzue. Eta orain suposatzen dut ezagutuko duzuela ordaindu beharreko prezioa, ezta? Prezioa? Ze prezio? Hemen sartzeagatik ordaindu beharrekoa noski. Ez zenuten pentsatuko hemen edonor sar daitekeenik eta gero lasai asko atera, ezta? Baina etxera bueltatu behar dugu. Bestela gurasoak haserretuko dira. Gizara joa. Lasai. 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 Bueltatuko zarete. Baina lehenik, jakintxuen batzarrarekin hitz egin behar dugu. Hemendik irten nahi baduzue, honakoa egin beharko duzue. Lehenengo, gure gordelekuaren kokalekua sekretuan gorde behar duzue. Bestela, ez litzateke isiltasunaren aitzuloa izango. Azoka bat baizik. Bai, gordeko dugu. Soilik pertsona bereziak iriz daitezke honaino. Zeuen kasuan bezalaxe. Bigarrena, gutxienez ezagutzen dituzuen. 10 instrumentu desberdinen izenak esan beharko dizkiguzue. Nik biolina ezetzeo? Biolontxeroa? Nik pianoa! Eta biola? Jasta? Baina soilik 4 dira. Lagundu behar diguzue. 10 instrumentu ezberdinen izenak esan behar dizkiguzue. Gitarra! Txirula! Saxofoia!
egin, dei egingo diguzuela zuen ondoan egoteko. Abesteko, Jotzeko. jolasteko eta Bizitzan bidelagun izateko. Eta azkenik, orain, Eta hemen, asko gustatuko zaigun abesti bat kantatu behar duzue. zerbait berezia. Inoiz entzun ez dugun zerbait. Hau da, Berria. gure kogazurako biztanle berri bat. Gure txakurra da, ez. Abesti horrek edo 200 urte daramatza gure artean. Beste zerbait asmatu behar duzue. Originalagoa. Asko ikusi nuen betarrekoekin burua txapela. Zergatik etorri zarete ona? Musika ikaragarri gustatzen zaizuelako, ezta? Orduan, zuen barnean sentitu. Zeuen bihotzetan sentitu. Zuen bihotzetatik atera delako. Orain, bueltatu zuen herrira, eta ikas ezazue, partituretan dauden mezu izkutuak argitzen. Gure mezulariak baitira. Honela, munduko abesti guztiak abestu edo joa ahalko dituzue. Agur, lagunak!